Hola, zuek, ze moduz, urte berri hon. Bueno, ez dakit hori izaten daina, baina bueno. Ongi etorri 2026ko lehenengo blogera. Fuertia, oso fuertia da. Bueno, lehenengo, cambio asko. Teñido inaiz berriro, porque ya neukan super gaizki koloria. Eta inaiz, lehen bezala, metxitak hemen. A ber, ez dia rubixuak, dia horixak. Porque eski rubixuak eukin itxun, en plan zurixak, eta hori holan en 2 días geratze jatzu berdea. Hori, ez dugu nahi. Dia goizeko behatzirak, larun batan urtarriak 17. Nago urduri, ze tituluan ikusiko zinuten bezala, gaur daukou euskerazko eduki sortzaion kedada bezkari deitu nio zuen bezala. Así nago postik urduri. Pasatze jatena da, gaurko ez, 30 pertsona aprox edo. Eta asko ezagutzen ditut ja, tipo lehennautik de otras cosas, pues, Paul Unetik, Alex eta Jonfer gazteatik, Panto edukisa sortetik, osea, Andoni, Nagore eta Amaia Fergarakoa dilako, Iker ezagutu nuean unixan, como, Iruñez ezagutzen betiko laguna dalako, bueno, betiko, osea, tipo edukisa sortetenetik, como lan ez, orduan dani gauza, osea, jende asko que ya da, alo. Jende asko que no me pega mai baten bueltan elkartzia, porque leku desberdinetatik ezagutzen dut, pero zentzua daukala. Orduan, pues bueno. Lehenengo daukat gazte feministen bileria. Ni ez duakua. Ego naiz zikadoria ateratzen. Eta goza dixeitzen, que se be alargau. Ja, behatziterdiak pasau eta baina eskin gozaldu bet. Nere gauza favorituenetariko bat, diela txurruak azukre gabe. Porque nire gustatzen gatena amazia, azukria me la suda. Dauzkate hemen, txurruak bi pixkaterrin jat, baina, bueno, ez lokai. Ezin da egon bat itaratzen zikadoria eta txurruak itxen. Bueno, argi dago, denbora kalkulatzea talaneria. Berandu noia bilerara, txamarra berrexeakin. Hola zuek, ja bagareko etxia. Bueno, bilerara ju naiz, Berandu, baina ju naiz. Eta oinago eusko etxeremen Andoni gidatzen, Nagoreta Maia. Pues nada, normalean ni danele bialdu hau foto bat, lurralde guzeko buzu batena, eta esan da hau la clase obrera, eta esan jat. Ni normalean hori naiz. Avanza me quita la esperanza, horari espesa, horari sorpresa, baina beti hor. Eta bengoiaz zuken antzuten. Bueno, pues super gaizki hau, jaustau. Elduga, Donostira, Pindagot Espanak. Bueno, zuek ja elduga, dago jende pila bat, Euskadi irrati etorri da. Xoket. Hello, hola. Eskatu Marianitua, txela ez. Bergarakoak. Bergarakoak beti hola. Es que, hashtag peligroso. Zuek. Hashtag irrati etorri da. Zuek, da super rarua. Osea, dago jende asko. En plan... A ver, itxoin. Oli! Andrea, urte asko ikusi gabe, eta igual ebaltzago naiz, hobeto zaude. Eta esan barra gukat, teknologikoki ere, hobekuntzak ikustitu dela, no se gale nada. Aquí Andrea maneja. Zuek, osea, behitu zemat gauza... Trenian etorri naiz izan da, volkau. Bale, ian etorria trenian eta hau geratu da un poquito, patxuru. Barkatu zuek. Zuek. Enea, Zarauzko Enea, bale? Venga, gero probengo. Zen egin dozu kontau. Seguimos de nota la oda, os equipo policiaiteu, la buena comer y a beber. Guau, chaval. Zuek probek hau Red Velvet. Ez dut uste. Guau, dago super hona, Oin probauko hau. Hau ez dakit zirena dan, baina probauko. La puta cuesta, Carmen la banda. Ez dakit zirena dan. Zuek, ez que superposik nago nire cambio de lookakin. Igual la Ba, hori ekarri duzue, zuek ez que Eneako postriak increíblemente onak. Oso onak. Eta hori... Baina egin behar bat, tia. Ay, verdad. No le estamos postando. Hola, amore. Zuek, Trini eta Panto. Erakutsi. Sí somos. Andre, erakutsi blogean. Erakutsi dizut. Hau da geratza, Ana. Pinto.
Asako sobratzen da hori. Betxu, eta entzun, handokin ditzu, gaietaz dela suerte mesuak. Osa, tonek pegatinak zin. Bueno, zuek dia ordu bisak eta la orden pasa, dauku ordu biterda mazkaixa. Agarraitu, Marianituekin. Guai, enzi gero gaixa dago, baina jende pila gare, eurixa dia hartu eta gare sombrilla esprixa. Hori ez dago guai, baina bueno, bestela ondo, gustora. Bueno, zuek, haneketan egin ditugu jokuak, eta egon gara azaltzen, jendeak ez zaupilau, baina bueno. Zimaz, oin bazkaldun bio, gareia garrasin, eta ikusi zekarri zuen, ematea holan ez da dela kompra. Hau, maitea lain eta ibonetzat. Hasierakoak. Change, berkuña gantzen Medina, las mejores, eta txalekoak geratzen dago. Egarra, itxuria. Eta hau da gure maixa. Hemen dago, senyora hau. Janire. Zuek. Bueno, aldatu naiz maiz, porque, bueno, pues hay que cambiar un poquito. Eta nago eraten ardo zurixa. Hemen, zuek, eske behitu. Behitu? Es que hermanas. Paparazzi! Txin. Uxu! Denak kamaritarrekin. Ez dakit erabiltzen kamaria, mutikoa. Bai, zuek. Batido, mango, limon. Hola, zuek. Gare hemen kampuan. Urru batiakin. Baitu. Cine. Gainera, zuek, gelatza superrondo con el verde. Eraso politeknikoan, horrek gase. Bueno, zuek, dia... Ze ordu da? Bueno, ez dakit ze ordu da. Batzuk erozidet. Erositzu, baina ez dia hola zuek. Zure lagunan. Derecha da drama. Ligatzen ari da. Hola zuek! Ez da enteratzen. A ver, exautarrak... Hemen bergarakoak gare, ondiokan resistiendo. Resistiendo, hombre. Bueno, dauko una dauko. Ze moduz azkaixean, no? Oso ondo, a ver. Besta gauza bat esperonean, porque jendia jarri dau toki hori. Ondo bazkaldu dugu? Bai. Beste munduko... Esan. Ez dakit. Ondo? Nik ondo, oso ondo. Nire ustez postreak bai hauin dau. Ordan, postrea espaldin bada ona. De un sorbete mango limon. Vegano no. Mango limon oso ondo. Ez da izan ona. Zuek. Oin. Are, iraian kotxean maitxi. Iraian kotxean, zuek. Oin, zuek. Oin gauzita bat, esango zuet. Zuek, bai, puta gente, galdu dugu bus bat. Bat bergarara. Hauri etxera. Beste bat antigura. Nire importazio estan, zero. Bueno, zuek, usta galdu dugunez antigol. Gora antigoko gaitxak! Iraia la mejor, kotxean ekarri dozu. Gora gaitxak erritxitarri zandako. Ara, epoke. Etxian eskatuko. Hola, zuek. Ando gamborrazat. Os lo juro que increíblea. Son una gótica. Se ves, ya etxera goiaz. Ordu pixak eta piku. Etxera jote portua.